izena? Nire izena Begoña da. Noiztik? Bai? Noiztik bizi zara Zegaman? 53 urte da marze, fijo, baino urte askotan zehaman eukidet hartu emana. Nire aite hemengoa zen eta hemen urte askoko hartu emana dauket. Bai, da oso gustora. Zure euskera nolakoa da, zamarra? Ba, ez dakit, zehamarra o segurarrare ez dut egiten, baino, bueno, pixka banaztuta. Gehiago oitu naiz igual Bizkaia aldene bai, baino, bueno, nik uste dut, segurako ere ez dut egiten, baino zehamako ere ez, erdibideko ontziko dut. Nahaztuta. Bai. Baserrian ala kalean bizi izan zara? Ba, kalen bai, baino baserriko mundue gehiago ibili berri izan da gazte denboran. Bai. Oain ez, oain ja kalen, baino lehen hau, baserrin da mendin, klaro. Hartzaile izan da, bueno, kalen eoteko aukera gutxi eugenen du. Aberekin edo eta animaliekin bizi zinen? Ba, beti abere eta animali arten. Ardik eta behorrak ez ziren falta gure ingurun. Hori izan zen gure bizi modue. Bai. Eta, bueno, hola esen. Gehianen, mendin oten ginen, eta gero negun, nola oain ikusten duzuen bezala eskorri elurri oten zen, eta orduan behar etorri behar. Bai, eta mendi, juten ginen, negue pasatzea Bizkaia. Gernika ondo oten ginen, bai. Da oain ez junda. Oain bezala, ez zion aukeraik. Horrexago zion juteko ere, ez zion egin be, ez zion emeste kotxeta, orduan errexago juten ginen. Asko joaten altzinen kalera edo mendira? Oso, kalera asko, mendiera asko, kalea gutxi, oso gutxi. Txikitan askola joaten altzinen? Ba, juten ginen udaitzenen, seguran ibiltzen ginen, eta gero negun ez ginen juten, porque ezin gendun jun, eta gero maietzetik San Pedro Karteola arantzazua juten ginen. Urbiti, baina holtzeti, oinez, arantzazun ematen ziun eskolea aitalasak. Da, ibiltzen ginen arantzazun. Da, ari esker, bueno, pixka bat ikasteko aukera izan gendun. Zein da zure arbolariko okena? Pagoa oso maite dut, eta lizarrare bai, baina pagoa oso maite dut. Eta zergatik? Pagoa itzala izaten gendun txaola ondon daula, eta lizarrare bai oso maite ditut. Eta elorri zuri ere bai, oso maite dut. Bai. Ardik ejan ikentzon ezkurre, txerrike bai garai hartan, eta gehiok ejango zuen, baina ikentzon bere lana ikentzon horrek, bai. Arbolau ikusten zer etortzen zaizu burura? Arabalden naula. Hor, arabalden ziren daulako aitzek eta hola, eta naula iruditzen zat. Ikatzaiteko pagoa uste, eta urbi nintzen ikaskinek ezautu nituen da pagokin egiten zuen, bai. Hola honi nola daitzen diozu? Pagoa, eta oso maite dut, bai. Oso maite dut. Pagoa oso itzalona eta igartzen zanen zu eiteko eta oso ondo etortzen zikun, bai. Arbolau ikusten zer etortzen zaizu burura? Holtzen naula. Holtzen egon ginen, oain dala urte asko. Igual izango die oain dala 60 urte hola, eta txabolen aurren genduken pago handi bat, eta sekulako babesa eta itzala, eta asko akordatzen ez. Eroita da gorko honen, baina bai, asko akordatzen ez. Pagokin egiten genduen, igartzen zanen, uekoa barrun gelditzen zanakin, txerri janamateko askea. Txerraskea egiten genduen. Hori barru eustu, bi aldek itxi, eta txerriri janamateko askea horrekin egiten zen. Ardi babestu. Euskide daunen, ardi pagoazpea juten zien itzalea. Ardiaie babestu egiten zien. Txabola egin gendunen arbelaren, erderaz esango, eta laino 56, egin gendun pagokin. Pagoa bota, erditi pizza hau, oain bezala ez zeon, porrazirik inda, zuek etzen duen aiturengo, eta udaitzenen jarri zutika, udaberriako harintzeko, pixu gutxigo ekuitzeko, ze aldapa hundin jaman bergin duzten beti gora, eta gero txabole egin gendun pagoan materialarekin. Bai, txabolake pagokin egiten ziren. Horri lizarra da, ez? Ne ustez. Lizarrak edare, ez dakit ondo esaten dian, arra eta emea, ez?
Hemek pepita gorri batzuk, hemen plazandaren hortan ikusteitzu ez? Bai, bi klase dare. Eta lizarra asko ibiltzen gendun, iten gendun, bakizue kinbau zer dan, ostoken du, igartu, eta ardin gaixo balimazion, barrun neukibarra balimazion baten bat, ardin bat, harin bat, lizarrostoa kinbau, eta ez zion beste belarrik, da beste aukeraik, eta ematen gindun hori kinbauta. Hola honi nola deitzen duzu? Nire ustez gaztinea, ez? Bai. Bai. Arbolau ikusten zer etortzen zaizu burura? Udaitzena dela, ez? Gaztinak udaitzenen heltzen die, eta hori, udaitzena dela. Ointxe denbora gutxi junitzen pixka eta Peadero aldea, kaminotik irten da, ibili ditzenan basoa junda, dantzeren arbola pinu arten gaztina zarrak oendio zuti, bestatzuk eroita, eta galdera egiten hon, zuek izketan ingo bazen du, zeme gauza jakingo benduken. Aspaldiko die, bai. Azpin ardik ze gustora jaten zituen gaztina lehen behi da. Oso gustora jaten zituen. Gaizki biltzen ziren, bakizu gaztina irikitzeko eta nahiko zaila da, baina defenditzen ziren hankakin irikitzen zuen, eskuik ez zeuken baina hankakin, txikitzen zituen da majo jaten zituen, oso gustora. Gehiegi batzutan, da gure izaten zen komedie. Bai. Hor berdea dauta, nik ez diot ondo antza eman, berdea dauta, baina intxaurrere goxoa izaten da jateko. Da hori ere, bueno, serviziala, bai. Arbola honi nola deitzen diozu? Nire uste sagarra da, ez? Sagarra eta gorrik, Arbolau ikusten zer etortzen zaizu burura? Zetortzen zaian, baita lehen esan dizuena, guain sagarrak garaiz hasten die, batzutan San Juanetako egoten die, baina, udaitzena eta sagardo daiteko garai arrimatzen nahi dela. Sagarrak ikusita, sagardo daiteko garai arrimatzen nahi dela. Sagardoa zer gustatzen zatzue? Piskat. Pixka bai, guain pixka bat, gero puxka bat, ez? Hala izan dira. Zer? Zenuen arbola zure etxenguruan? Ez, baina ibiltzen ginen, sagarraten ibilitzen ginen, ardikin da ibiltzen ginen, baina gero etxengurun ez ginen. Pozi bizi ginen, Zeunakin pozi bizi ginen. Oso ondo bizi ginen, konformi genden. Jolasten genuen tomate pote batekin, eta karakol batzu bildu, eta zertu, eta baloia bat genduken gure bildurrez, ez genduen etatzen, urrengoik ez genduken, eta pozi bizi ginen. Hola jolasten genuen, iskuta txiketan, da hori sibiltzen ginen. Karakolakin jolastu, da kosinaketan egin, da ez zion besteik. Ez genduken ezer. Eta pozik. Da oso pozi bizi ginen. Eta argi genduken, lehenengo argi, petrolio argi, Petrolioa zen kanit txiki bat. Zuek ibiltzen zuen, lehen zerotan sokak abarkalotzeko alako batekin, urazan piteo, ari zu eman darekin, gero karburua bastante hona zen. Eta gero butano ertentzon da orduan ia iruditzen zikun ez dakiz zer. Eta gaur hartzaile dauke daneti. Guen ginenetik daneti dauke. Dauke nik esango nuke aurreneko igual kaminua, txabolako ateaino, dauke argie, dauke ude, txabolan, dauke telefonoa, eta dauke dana. Eta guk erropak garbitzeko junbar gendun, hemen Ibarreta baino urrutigo, ude kartzea, derropa garbitzea. Askotan potzu baten, eraten bat zuen kabelirik ude, geroan ezintzien erropa garbitu. Eta ontzerdi bat txokolate ematen zion amak, eta dauten ginen goizen jun, eta potzuari kaso egiten, amak erropa garbitzea juteko. Beharrak uderaten duenen, ondo badakizue, belarra utziten do, eta gero ezintzon berak erropa garbitu. Eta, hemen Ibarretaino jun, eta gero egiten zuen lehenengo kan bertan egualdi hona balimazio normalen bertan lehortu, eta potzu baten garbitu askaba jarritan genduke, baina txabolan ez genduken udik hotzen, Junbar gendun, hemen Ibarreta hogeio. Bi balde hartu, makila baten bizkarren, da hola kartzen zon, hola kosto jarri, movimentukin ez ezan ude eroi lurrea, eta hola. Hola esi bizitako gea. Baina alare pozi bizi ginen. Bai. Baina nik hori dan, eta gu holtzeti urbia beajea daue, eta arantzazua juten ginen, aita lasana eskola.
Eta lehenengo hasi ginen bokadilloka ematen etxeti. Eta gero gaizkia sentatzen txekun. Eta nire aitezana, sindikan, egontzan morroi eskola ikasteati, eskola ikasi aldea morroi. De eskola ikasi zonan, eta amistade handia zeuken, eta Julian hazien lehenengo nausik, antzerenak. Eta aitek izein zon, eta platerkara bat indoa ba, zerbait patu, eta beroa jaten gendun. Hau egie da, Eta haragik ez zeon, arrautzea, ozeona, baina indoa bekinek konforme ginen. Eta ura beroa janda hobeto biltzen ginen. Baina goltzetik, egualdi ona otxarra junin egin du gaina eskola. Eta askotan gertatzen zigun goizen, euski darrakin gertatzen gendu, eta gero lainoa dana itxi eta tortzen ginen. Gero kueba baten bezala sartuta gelditzen da urbi, Urbi dauzke arpegi asko, Egualdi honakin ematen du mundu bat, beste mundu bat. Txartzen da nene bai. Lehen esan honik horren trebist, kueba baten bezala. Ni fondan egon itzen, 6-7 urten eskame, eta nik esaten dut soldauske han inon, Ez da guain bezala.